Vanessa Fernain naiz eta tenis ondarreta instalazioetan lan egiten dut. Gaurko postean abdominala landuko ditugu. Lehenengo ariketa crunch abdominala izango da. Filboraren isiltarea, lumbarraldea, filboraren kontra. Eta dortsala kanpuan. Eskuak hemen ikulari, haize hartzen dugu, igotzerakoan, bota. Haize hartu, berriz. Sabelaldea barruraka, denbora guztian eta sailtxak itxita. Bigarren ariketa, alboko abdominala izango da. Duan. Goito hankan, aurreratua, dugu, bale? Esku hau, filbolean edo sorbaldandian. Eskubiko besoa, paretan utzuteko. Haizea hartu, hotzerakoan bota. Hartu. Hemen eskubiko, abdominala lantzen ari dira, eta gero bestaldea jugarko ginateke. Hirugarren ariketa, lumbarralda landuko buruzita, jarriko gea, eta hemen naiz eta lumbarra landu, abdominala barrurak zegoen. Besoa, batzean, mendik, gora, eta bera, arituko gea, denbora guztian, abdominala fuerte izanik, nasa bota, eta hartu. Eta bukatzeko laugarren abdominala tabla izango da. Oso batzuk aurrera emako ditugu, eta hemen mantenuko gea. Arnasa hartu, bota, sabelaldea barruraka, sailtxak